Ongi etorri berandu egira, hauteskundeak izan ziren joan den asteburuan Frantzian eta presidente berria François Hollande izango da. Steken op, steken in, je mond en begin. De rook gesmoken en alem in je longen. En als je net bent begonnen... Hollande esan dugu, ez holandarra. Garaipena ospatzeko alderdi sozialistako kide ezagun bat, Dominik Strauss-Kahn, putetxera joan da. Bai, tira, galdu balute ere berdin joango zen. Orain arteko presidenteak berriz, Nicolas Sarkozyk, herritar arrunta izateko borondatea duela adierazi du. Lehen, frantziar guztien patua bizkar gainean zeraman. Orain, zu bezala bizi nahi du. Laster edozein kalekantoitan... Sabor Kozy! Se termine.